De dio, zela gusteta jaten niri erromerixak. Gaur egun, hainbeste musika barri, hip-hop eta bestelako, faltan bodatetxundik erromerixak. Ea gaurko ikasliek, zein ekarten daubien. Ongi etorri Galdegazteko beste saio batera. Gaurkoan Arrasateko Gaztelupeko DBH lauko ikasliak etorri diegurera eta nirekin platuan egongo die Amaiur Gaiastegi, Lua Otadui, Lorea Larrañaga eta kontrolian berriz Garazi Arregi, Irati Rodríguez eta Maili Barrutia. Gaurko gonbidatua berriz, esango zein dan? Ez, horretarako bidixo bat hildu. Debagoieron askotan ikusi dugu, baina ez da debagoien darra. Danok entzun duzu bere abotza noiz bait. Eta gaurko gonbidatua da, Maixa Lizarribar. Kaixo, Maixa. Kaixo. Bueno, ze moduz? Oso ondo, oso ondo. Gaurkoan Arrasatekoa esara, baina urte asko hemen, ezta? Bai. Urte asko dara matzaten ben, astero etorriz, orduan kalean ikustea, astean zehar zaila izaten da, baina festaren bat baldin bada ikusiko nazue kalean. Bueno, gaur Galdegaztera satoz, Arrasateko ikasleekin gotzue galderak. Dana dela, aurretik bideotxo bat sartuko, apur bat ikusteko, zein zaren. Altzon jaiotako trikitilaria, musika irakaslea eta abeslaria izango dugu gaur bideopodcastean gonbidatu, Maixa Lizarribar. Arrasateko trikitixa eskolako irakaslea da gaur egun, baina jarri gaitezen atzera begira. Umetatik nahi izan zuen trikitia jotzen ikastea, Bilabonan hasi zen ikasten eta 16 urte bete zituenerako baita irakasle izan ere. Eta adi, 17 urterekin Euskal Herriko trikiti finalera iritsi zen Ixiar Orexarekin batera, eta berehala herriz herri agertokiz agertoki, Maixa eta Ixiar ezagun egin ziren. Erraz esaten den arren, 17 urte aritu ziren herritarren belarriak osatu eta gorputzak dantzan jarriz. 1983an kaleratu zuen Ixiarrekin batera lehen diskoa, 86an Uinez Uin, Mantal Gorri 87an eta Solasin 88an, guztiak Elkar argitaletxearekin batera. 2019an berriz beste 3 lagunekin batera Amak taldea sortu zuen. 2022 egiten baldin badugu, musika bulegoa saria jaso zuen, Amak taldeko parteide izan da, eta taldeko kide dituen Alaitze Teiletxea, Amaia Orexa eta Kris Sotorekin batera, txotxe denboraldia ere ireki zuen urte berean Astigarragan. Gaurkoan ez dakite txotxe egingo dugun, baina emakumeak musikagintza eta trikitia izango ditugu berbagai mai gainean. Imanol Beloki, az dadila gure romeria. Maixa Lizarribar, ongi etorri Galdegaztera. Maixa, Ze polita emozionatu, no? Bueno, ez dakit eskribapena ondo, zehatza izendan. Bai. Data batzuk, hor egondia data pare bat, jo esango ezkizuet, zuzentzeko. Ondo, aspaldiko garaitxetatik ona, ibilbide luzia eukidozu. Atzera inaz, Maixa eta Ixiar hasi zitzien garai hori, zelan daukotzu goguen? Zelan hasi zitzien? Ez ustean hasi ginen gu. Bai, guk ez geneukan pentsatuta ez erromerik itea, ez diska grabatzea eta ezerra, keba. Guk ez geneukan olako ametsik inundik ere. Izan zen, bolara hortan itezian txapelketak, eta bat itezan Euskal Herriko trikitixa txapelketa nagusia itezan. Eta jende pila bajuten zen, frontoiak betetzen ziren errez, eta bueno, izan zen urte baten, venga, nire bai. Eta orduan irakasleak esan zuen, noan nien badago neska bat pandero jolea, berarekin junko zea. Eta hola ezautu ginen, 3 ensaioen genitxun, eta joan ginen kanporakera. Kanporaketa egin genuen, eukin genuen suerte edo ez ustea finalera pasa ginela, eta hor ja izan zen, bum, intzun, hor lertu egin zen. Lertu zen, eta gero etorri zen emanaldi bat, eta beste bat, gurpila birakasi zen, eta emanaldiaz aparte, erromeriak, jaialdiak, diskak, etorri zen gauza pila bat. Eta horri izan da, nire motxila izango dan, bizi guztirako egiko duten motxila bizkarrean. Oroitzapen politxak dana dela, ezta? Oso politak, oso. Aldatuta dago erromeria giro hori?
Bueno, O gure jarraitzen aldatu du? ingea, gure asko aldatu gea. Orduan itezien erromerik, oaingo ezberdina diera bat. Egon dia urte batzuk, erromeri kontu hoi, egon dala pixka bat, jetxita, gauza modernogoak nahi izan dielako, tabernan inguruan jende gehiago moitxu da, berriro plaza bueltatu, hor da, holako tirabira edo ez, bolara baten plazan, beste bolaran tabernetan, eta guain, emateu, plazak indartxu daudela. Zuen, eskak, erromerixa saliak sarie? Bai. Bai, jate sarie? Bai, aldanian bai. Bai, eta ze guztetak gatu den zutia erromerixetan, o batean bat jarraitzen duzue edo? Bueno. Jaixetan etorten dienak eta holan, plazan, holan, abesti oiko oinak. Dantza egiten duzue? Nik azken bolaran arrasate etorri dian, erromeri egitea etorri dian taldeek ikusita, gero, klaro, Instagramen dena ikusten da. Plazetan, arrasateko plazan, jende asko ikusi da. Asko beteten da. Kale jirak itxan dienien bebai, arrasaten, bueno, baduko tiradatxua, ez? Bai. Irakaslia zeu zara? Bueno, gu eskola guztia atatzaia bai, Santa Masetan, San Juanetan, denak atatzaianen, ez? Gero, beti badazkeu okorrikako kale jira dela, edo eskolakin ez dakiz festa daukagula eta gu atatzaia kalea. Bai, harrera oso ona dauka, arrasatek. Oso ondo. Zuei gainera, zuetako batepe, joten dau, trikitixa, zeure ikaslia da. Bai. Ona die, ikasle ona da, Amaiur? Oso fina da. Bai. Oso fina. Oso Honek ez ondo. du txikiten, Honek, ez dakit gero igual matematikako klasetan edo euskerako klasetan pira egiten duten, baina gure klasetatik ez du pira egiten. Trikitixako klasietara baiero bai joan bida, ezta? Eta bida. Ondo. Bueno, neska, gaurrera ingo, aipatzen gauen, maiz eta ixiarren hasiera hori, 1000 kontzertutatik ora. Bai. Halaxe dau jasota, eta Bai, egia da. ez dakitxo lan dakoetzun bat gogoan garrixa zeuzeatik. Bat ez dauket. Badakarra ez, dauzket burun asko. Goatzen naiz Gasteizko bat foruen plazan izugarria izan zen. Gaina gau hortan jo genuen Alaitz eta Maider, gu eta gero gozate egite izan zen. Izan zen kristona. Bilboko txosnetan. Zenbat urteetan joan ginen Bilboko txosnetan jotzea izate zen kristona baita ere. Oika handi, baina txikike bat zeukean bere xarma. Bedaio, ez dakit ez dautze zuen. Bedaio da herri egitura itxura duen eta nortasuna duen Tolosako auzo bat da. Eta bere festa propioak ditu eta han jo genuen behin erromeri bat oso luzea, baina hasi eta bukatu jendea dantzan. Dantzan izan zen. Eta oso oroitzapen politia dazkebolako. Ez dakit nik oikua izeten dan, ero ez, dakitxe, baina parrandan urteten garenien, ero trikiti soinu bat entzuten danien pixkat bai pizten da, ez? Apurtxo bat, dantzagako gogua, ez? Zeu bibe bai? Bai, holaxe da? Bueno, ez dakit, aipatu dituzue plaza horrek, ez dakit bestelako anekdotaik badukotzun, zehose pasau jatzuelako, Behin goatzen ez, garagartza torre ginen jotzea. Bueno... Afalduta gero jo behar genuen. Afalduta gero, montatu behar genuen sozidadean izango zen, eta ekipoa montatu behar genuen. Hasi ginen ekipoa montatzen, eta eramaten ditugu bafleak, mikroak, eramaten genitun, ez? Bafleak, mikroak, gure tresnak, eta gero hori maitxo bat, ez? Kableak sartzeko mikrofonoak eta maila falta zen. Maia falta zen, etzeon maia. Lortu genuen deitzea etxea, etxe batea jun, deitu gure etxea, nire amatorre zen Bergarako sarrerainoan semaforo bat bazan gero bide zarretik, han genuen punto de encuentro izan zen, hartzeko, eta bitartean eixi erdari jotzen apelo. Eta gustora? Bai. Egoten da nien, trikitixa dauen eta trikitixa eta panderoa dago, kantia gustora dago. Ez da, altagoz biharrik ez dago, ez da? Oso ondo. Bixamela eta pastela, iluntzean, bezalako kantuak, nik ustot danondako klasiko batzu diela, ez da? Bai, eta askotan bialtzizkiate ikaslea beraiek parrandan daudenean, holako bideo batzuk, igual bixamela kantatzen edo, eta nahi ilusio asko iteit. Beraiek esatu du baita ere, beraiek iteiela,
Baina nahi ilusio asko egit horrek. Bai. Horrek bixak adibidez geratu dira, ustot, eta danok entzuten dugu apurtxo bat, eta ja, badaki gure tria. Danadara zeuik kantua asko dituzue, bestien kantua pejo dituzue, ogoltza konpartiru bai esan duzu, gozategi alaitz eta mailarrekin. Aberastasun hori be, importantia da, eukitzia, eta ez dakit pikia be, zeuik arai hortan. Ez da inoiz egon, ez dugu inoiz euki, eta hoendik da gaur egun esaten digutena, baina zuek ondo amatezeate? Baina guztetik eman behar dugu, gaina ez genuen koinziditzen alkarrekin ere, gu bakinduazen herri batea eta beraia beste herri batera. Alkarrekin ingo genituen ez dakit 4-5 kontzertu koinziditu genunak batea. Baina hori azkenen zuzoaz, iristen zea, zure ordutegia daukazu, soinu probak eta bazoa zafaltzea. Bitartean besteak egiten dituzte, orduan askotan ez da erresa izaten, ez zan erresa izaten koinziditzea. Aipatu dugu, zabien arteko pikek ez dagoela. Horrekin batera, esan duzu, ilusioa piztentzula purtsu bat, ikasle bieltzuen zuenien bideotxo bat. Jaso dugu, beste bideotxo bat bebai, zeure lankide eta ikasle ohi baten partetik. Eaz esaten duzkun? Kaixo maixa, hemen hau eskolan. Dibizio bat grabetako eskatu duztie, eta proposamen hau itxeko zeleku baino eskola, zenbat aldatu den denboran, esautu eginetik. Eta ez dat, ni hemen egotian arrazoetariko bat zuzela, txikitatik izuzela erreferente, niretako eta uste dute arrasateko trikitilari askondako, jarraitzu duzula egurra muten eta eskerrak emutia besterik ez. Eta, hemen daukotzu zure ondorengoak, agur bat eskaini gure dutzuela. Agur maixa! Aiba! Graziosuak, Oso! Ikusten da, maitetzuela pila bat zure ikasliek. Eta ni beraiek, bai. Nik egia esango izu eta arrasate etortzen izanean, etxean esate gate, baina zuk noiz bukatzezu lana. Zein da zure ordutegia, beti berandu izten ez etxera. Emuten duzu, arrasaten klasiak, Gasteizen bebai. Ez, Gasteizko aspaldi utzi, bai. Ni Altzon bizi naiz. Eta Altzon badugu musika eskola bat, irakasleak gea ibiltariak esan behar duz, 8 herri gea. Eta hor nahi tokatzen zizkita Altzo eta Zizurkil. Eta Alkizan ere ematen ditut klaseak, eta Arrasate. Jazta, asteko eguna banatuta. Banatuta asteko egunak. Ondo, Arrasaten ikasle pilua, eta ikusi da, apresitatzuela mordoa gainera, ezta? Bueltatzen pixkat, maixa eta ixiarren gai horretara, ez? Momentu hortan igual esan oikoena bi emakumezko ikustia holtzan, ez? Hori zemuz... Ez, nobedade izan zen, egia da, bai. Aurretikan izan da zeuden emakumeak, soinua jotzen, panderoa jotzen, txapelketetan bai ikuste ziren. Eta kanporaketan, 2 urte lehenago izan zen kanporaketan bai antzien bi neska. Baina finalera azkenen gu sartu ginen. Guk euki genuen sorteoi, gu iritsi ginen, eta hor deiak etortzen hasi ziren. Baina plazetan ere ez ginen topatzen emakumekin. Nuk ez inguruan bakarran bat tarteka topatzen genuen, baina denak gizonezkoak ziren gure inguruan. Ez dakizin datorren hemen, Julen datorren nien, peligro. Nire zuri gertu atzeko Imanol. Etorri ona. Julen etorten da nien, jokutxoa dauku. Gaur, ez dakigu zerekin etorriko da, baina... Pixka eta sarren atortze, maixa. Bedaio nuna ez dut ezautuko. Bueno. Ni Tolosakoa izan da eta amona bedaiokoa, kontzertutaren mozan lehenengo filan, seguro. Joku hauka prepauta zuentzat. Izango zela, erromeri munduko abesti batzun esaldik hartuta, zuek asmatzea ze abesti mota. Nik ere bai. Denako, Imanolek ere jolastego. Bale. Guain, arazo izangoa nik esango dela esaldia, bixat robotiko, ezta? Zuek ez jakiteko ze doinu daukan, zuek ez ezautzeko. Eta zuek abesti hoi jakiteko zein dan, kantatu inbarko zuen. Bale? Ez dut balio izen buruak. Pixkat hemen, lagun artengoa dugu, ze kantatzea. Venga, lehenengoak infungo gara. Aspaldi antzestu ez duen obra honetan, izpi txikiren bat.
Venga, Amaiur. Aspaldian zestu ez duen obra honetan. Zer maizena, Bai. Ondo. Ondo, Ondo, ez da bat erreza, Ez da arreixa, ez da arreixa. Gaina ni jartzi zuto doinua. Venga, bestatik jungo da. Nik maite zintuan, gaur maitatzen zaitut. Nik maite zintudan gaur maitatzen zaitut, eta ziur ere Marina. Ze ondo! Amaiur, hemen nota igoko izue, maixua... Ostra, ez da arreixa, Ez. Ez, oso zaila da, Bai. Venga, ba. Oendik ez da zein dan, osea... Ez, Marina izan. Marina. Bida. Maixa zue Romeriko... Ja, baina honiko ez du inoiz jo. Aitzindari Igual hori. horretik izango. Hainbeste kantu gainera, Baina hoi ez zen jotzen. Zure bat pentsatzen du jartzean, esan ez? Erreixa izango da Ai, jartzea, uste nun edo- bakarren batean gozala, eta asmatuko nula. Gero bestuko bat. Bueno, Amaitzeko. Vale. venga, ba. Ezagutzen dut gizon bat, Kale kantoiak, hombre, oi ba, bai. desen batantzat nola izen hau, abestiak? Txampo bat entzuke. Oso, Hoi no. gisa jarri dugu. Bai. Bueno, nivel oso altua, Oso jontzeko, momentuz, bai, esate dizuet. Eutxi. Eutxi, bakarrari. Hale, ezin du izan, bakarrik hitz bat esan dut, Hitz bat, Ja, bai. Daukate Ona mezeta gare, paragrafoa. ona gare. Romeri zaleak diela. Hori da. Baita. Garrantzitsua hori. Venga. Zein gogorra egiten zaidan bukaera onartzea. Zein gogorra egiten zaidan bukaera onartzea. Zoriontsu izatea, nire azken eskaria. Ja, lotxatean izela kantatzen, baina nire gustukoetako da, hor, animatu naiz. Jo, nik hauenak izan, Zure Bota, doinua? agi zein da noin, baina... Baina irakurtzen dezun ez da. Ez. Izarura zure begietan piztu da. Amaiur. Hau ezaguna da bestia, Agar, berriro, errepikau? Izarura zure begitan piztu da. Bai, bakizu da, egan dortzen. Ke pasó, te asmatu ingozu. Bai, tío, beroko baterixia. Ai, ama, ezin da, kensazpi puede ser. Zan berriro? Bai, kensazpi, Izar ura? Izarura zure begitan piztu da. Eta ez galdetu inoiz zer da. Ziura. Aiu, itxasa gara. Joder. Bua, hau izan da paso. Alzaia zan, Alzaia Jo, zan. Venga, Aurrera. zenba gatzen dezkit, beste bat, bi, Urosun beste, palau. urosun beste. Venga. Nik gustora gauz, ezta? Bai. Amaiur lanak azaltetan, zabi? Txitsi bestioi. Ja, bai, Tregua pixka bat, Vale. Venga. Venga. Eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria. Azkenengoa balitzan edo denetan lehenengoa. Ez que baki baina soinu. Zetak da, baina... Zetak da? Eta kantu bakoitzean. Utziko genuke eztarria. Boa. Vale. Oso ona. Izenburua, esate hori zuen? Gu zorionekoak, o algo así. Ez, zorionekoak. Zetakin hastea. Zorion. Zein Zein erraza. Zein ederra izango den. Venga, azkeneko bat egin joango bea. Vale. Hau nik uste erreixa dela baina. Hau lehenengoa... Netzako bakarra jarri zorreixa. Hau inkaso, ez dutuko zua. Bai. Hau asmatzeuna irabazlea jokukoa, bale? Beste guztia Amaiurren ondo indula. Ikuta. Hau asmatzeuna irabazlea. Burua, bero. Begixek, gorri. Hau gatiguna da. Bero, begixe gorri, zuetari, gautxori. Bueno, oso, no? Es que... Holan ezin ja. Nik egiten bat dut, eta zuek amaiur danak, Generazio hona dator. Generazio Hori Bai, garrantzitsua. bai. Nik ez nuen ez dut, bueno. Ez, markari biliko nintzen. Larri fina ez daukuguk. Bueno, plaztera izan da, bixatola zuen nivela ezagutzea, musika... Jo, Bai. Ondo, June. Atope trikitixakin da, Ja. uste baken, bale? Oso ondo, eskerrik asko, June. Bueno, ikusten da, ikasle hona zariela, Sus. Bai. Bueno, aurrera ingo gure bozu, ezta? Aldera gaixak eukiko txuzueta, maixen dako. Bai. Lorea? Bai. A ver,
Ze pentsa duzu? 1989an desegin entzineten, maixa eta, osea, ixiarretazu. Baina 14 urte eta gero, berriz elkartu zineten. Zer dela eta? Ba, izan zen emanalditxo bat itxeko bakarrik. Bai, guk ikusi genuen bukaera eman behar geniola eta bukatu egin zen. Hor ere izan zen berdina, zerretu egin dira! Hori be publizitatea da. Ez dakit. Gero horrekin azarretu egin dira, buelta egin dira, gero, beteta. Eta hemen izan zen, Itziarren erromeri bat egiten da urtero. Bueno, hasi ziren egiten ez dakit zenbat urte dara matzaten. Eta badat ezagun asko ditut, eta badago famili bat, oso trikitizaleak izan dienak, eta ibiltzeia beti festa hori antolatzen horren atzen. Eta esan zidaten, jo, maixa, etorriko bazina jotzea, eta nik baizeak. Eta venga, ni aspaldi jo gabe, eta hola, etorriko zea. Eta puntazo bat izango nintzek etortzea Ixiarrekin. Gaina eske da, emakume pila bat egongo dira jotzen, eta jungo beha, bale. Esaten bezala, ondo harrapatu egintun, edo humorean, edo izango zen. Eta hori xein genuen, baina hori xein genuen. Erromerio egin genuen, eta... Bueno, baina, momentu politxa, ez? Bai. Azkenen olako prozesutan, ni beti esatet, emanaldiko momentuan baino, asko hobeto pasatzet bidean, ez? Gelditu, saiatu, netzako ira oso polita. Esaten duzte, kontrolgelatik alderatxo bat badaukiela, eta esaten duzte, korrikaren kantu baten sorkuntzan begon zitzela, eta ea zelako esperientzia izan zen hori. Hori kristona, hori da, kantu hori egin zuen Kepa Junkerak, eta guri dituzigun kantatzeko. Eta junginen Alex Ardui, Gorka Sarriegi, Sorotan Belekoa. Orduan Alex Eskixun zean. Eskixun. Gorka Sorotan Bele eta gu, eta zoragarri izan zen, eta gainera korrika kulturalean ja egin genitxun aurreko urte batzuk ere, eta korrikan festan ere parte hartu genuen, urte hortan jo genuen bai hasieran eta bai bukaeran, eta oraindik ere bizitik daun kantu bada. Zein zan orduko kantua? Bizigan horaz. Bakitzue? Abestuko du? Ez, ja abestu nahikoa. Dana dala, korrikan bueltan, ez dakit bakotzuen zeuik abesti politxena zeubindako korrikakoa zein izen da? Porque azken urtetan bai egon da hor debatetxua, apura berezizak izen diela, eskondikan ez dut ikasi jatin belarrira. Bueno, egon da holan debatetxua, batzuta gusto kontua da, baina... Azkenean bakoitzak dauko bere berezitasunak ikasik. Bai. Baina gisa da, korrikakoak direla, geratzen jatzu buruan, eta das batzuk ez diena fango, pasau die 20 urte, eta ondion, guatzo fangitzen korrikatzen, eta jarri gozena ez dakiz eta da, indala ez dakizen batekoa, baina badas batzuk sartu jatula eta horrekin. Ez dira jaten. Ideazko guztien K-O-R-R-I-K-A, K-R-K-R-K. Bai. Dana dakitxe honek, Bueno, beste bideotxo bat badauku, beste ezagun batena, ikusi ingo, ezta? Kaixo, Maixo eta konpainia, zema duz. Bueno, sandiate oso ondin gure zaudela, orduan disfrutatzen egongo zela esperoet. Eta, anekdotatxo bat kontatzera etorri naiz, eta, hola barregarriak eta asko kurri barren, bai nahiko nuke bat gaurkoan kontau, eta, hori adierazle beti ontzara nire albuan, eta, niretzako bigarra matxo bat bezala zehala. Eta korratzen naiz, indikan nola txiki janitzan nian, indikan trikitisa ni baina hundia basan nian, nola laguntzen zenian, eta atxabaldeko trikitisa egun hartan nola ontzian nire albuan, eta nola lagundu diasun hortikan aurrera, eta gaur egun baina izelare bai, zeuri esker, orduan eskerrik asko danagatik, eta muixo handi bat. Unkitzen da bien moduko mesutxuak, ezta? Bai, asko. Zein zan bideoan ikusi duena? Irati Gutierrez. Nik daukat anekdota kontatzeko berea, bai. Konta, ikusiko dagoena saioa. Claro, ikusten duzu Irati oain, ez? Nun da bilen eta netzako da, netzako bai dala opari bat Irati horrela ikustea, ez? Irati leire, amets, hiroiek horrela ikustea, kristona opari da. Batzen naiz Irati amarekin etorrezan eskola, eta Iratik 5 urte zituen. Eta esan nion, eske ezin da, oso txikia da, ezin da, lagundu bertzaio asko, oso txikia da.
Gutxinez 6 urte. 6 urte bete zitun, han. Eta berak esatezu, nik hau ez nahi, ni hau ez gustatzen. Begira. Hombre. Begira. Eta baina ortopera. Bueno, bieduzkue, galderatxo bat kontroletik, dana dela aurten, aprobetxauta zeure ikasliak hemen ditugula, batetik Amaiur eta kontrolgelan Garazi. Garaziri paso mungotzau, eta trikiti xakarri dabilako, eta igual kantutxo bajoko, besta? Oso, no? Garazi, etorri ona. Silla hori hartu, mesedez, jaikin honaz, jarri hementxe, Amaiurren onduan. Eta, hementxe dauku, nik ez do Jobier lasai. Beria. Hementxe. Zu ez zinen ikasten ibili? Ez zinen ikasten ibili? Ez zinen ikasten ibili? Panderoa edo zerbait, ze... Nik ez ebe. Nik uste dut Euskal Herriko gazte gehienak ibilia diala, gertu. Soinua edo panderoan gertu. Nik aurreko jokuen ikusi moduen, ez daukot belarririk. Ez dauke belarririk. Ez. Nik musika eskolan dagoelan apurtxo bat bai, baina ikusi nagoen ez, eta ez. Bueno, neskak, abestitxo bat preparatu zuen gaurko, gu kanta bingo? Abestuko? Ez autuko, ez da? Ez dakizu ez dago berro. Badako ez letra? Bale. Ba, gure zuen nien, neskak? Zuretako, maixa? Bale, oso ondo. Gaur goizen soera metzetan agilizketan daukat lastana zure xarma guztia sentitzen zaitu ni lagungaua zaitik irrifar batekin ez zaude nirekin zain maitia ulertu zer gaitik nik ere ezin dudan bizizu gabe txuabe zurekin baino zu gabe. Ikusten da, klasean etara joaten diela, ensaietan da biela. Buah, superondo, neskak. Bueno, abestitxo hau zuetako maixa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei danoi, hemen egotiarren, platuen egon zarienoi, baita kontrolgelakoa hoi be, Laizter urrengo saioak, galdegaztekoa, esan moduan, aste hartetan saioak, goienan, baita TikToken be bai. Urrengora arte.